Abenduak 18. Pandemiagatik izan ez balitz, herriko kirolariak eta honen inguruan dabitzen eragileak udaletxean elkartzeko eguna izan biako litzake gaurkoa, baina ondo dakitzuen moduan, martxoaz geroztik geure bizitzia goitik bera aldatu da. Bada, herrixan hain erratuta dakun oinatiko kirol sarisen ekitaldixak itxiko dauen zulua bete asmoz, pandemia garai komplexu honetan herriko kirola ze egoeratan dauen ikusten saiatuko gara. Eta saio berezi hau egiteko, kirolari eta naturariain lotuta dauen herriko txoko berezi honetara hurbildu gara osasun krisi bete-betian eta zalantza askorekin, baina batez be, aurrera begira jarteko asmo finkuarekin. Mai inguru honen helburua herriko kirolari eta honen inguruko eragile ezberdinei entzutia izango da batez be. Euren kezka jaso eta hitza emunez, etorkizun barrixari aurre egiteko gakuak identifikatuz. Datozen minutuetan bada, 3 solasaldi ezberdin izango dituzue ikusgai eta mai inguru honeik osaketako, zuzeneko ilustrazio eta show cooking bat be izango dugu. Solasaldisekin hasi aurretik baina, zentrago gaitezen gaixan eta ikus daigun oinatiko kirola nundik nora mugitzen zen pandemia honetara aia aurretik. Kirola Oñatin. Kirola, oinatiko identitate ekintzailearen isla da. Erronka, ilusioa, osasuna, bizitza. Kirol jarduerek profil oso ezberdinak dituzte eta eguneroko bizitzan garatzen dira. Mendia, bere aukera ugariekin, kirol praktikarako ezenatoki gogokoenetako bata. Hala, Oñatik ingurune natural bikaina du, gozamenera gonbidatzen gaituena. Gainera, herri ekimenak ditugu. Hoiek, kirol jardueren bitartez, herri kohesioa sustatzen dute. Era berean, eskola kirolak oso mugimendu indartsua osatzen du, eta hezkuntzarako ezinbesteko oinarria da. Aloña mendi bezalako talde batek, 16 kirol jarduerari babesa ematen dio. Gizon eta emakumeak etengabe trebatzen eta lehiatzen dira herriaren izenean. Oñatik, kirol jarduera hoien guztien praktika garatzeko, kirol azpiegitura ugari dauka. Oñatin, kirola pertsona eta ekimen guztietara irekia dago, gizarte hobea eraikitzeko elementu garrantzitsua baita. Oñati, dabilen herria. Kaixo, ongi etorri danoi Oñatiko kirolaren inguruko mai inguru berezi honetara. Ikusi dozue, martxoa bitartean, zer zan geure kirola, baina badakitzue martxotik ona era bat aldatu dela, goitik bera aldatu zaku errealitatea, baita kirolian be, eta hori aztertzen saiatuko gara kiroleko eragile ezberdinekin. Dana dela, lehenengo mai inguru hasi aurretik, gaurko egunerako preparatu dugun sorpresa pare bat be aurkeztu gura dute, saio hasiera honetan. Eta, esan lehenengo mai inguruan hasi aurretik, bi lagun be gonbidatu txula gaurko solasaldi berezi honetara. Nire eskumatara Helen Kar, Helen, kaixo. Kaixo. Eta Uxue guri di, Uxue, kaixo, ongi etorri. Bueno, azalpen moz bat ingot zeintzu dian gaurko gure bi gonbidatu berezi honek. Helen, gizan nutrizioan eta dietetikan graduatua da, ikusten duzuen moduan. Bere espezialidadean demonstraziotxo bat itxera etorri da, eta Uxuen kasuan arte derretako 4. mailako ikaslea. Helen, zeurekin hasten naiz. Kolore oso politak ikusten dut, ez dakit zetara etorri zara gaurkoan, edo ze asmoa bakotzu? Bueno, gaurkoan preparatuko lan menu berezi bat kirolari baten dako, egokix izango dana, konbentzionaletik bat datorrena, eta herriko elikagaiak eta garaiko produktuak erabaliko ditut. Ados. Zeu, Uxue, ze asmoakotzu, ilustratzaile, arte derretako ikaslea sariela esan dut, ez dakit. Jasariko naiz pili bat hemen eta joango naiz marrazten ikusten dutena,
eta bestela urtean da. Bueno, hoxe da osagarrisa. Segituan hasiko gara lehenengo maien guruakin, baina adi jarraituko ditu gure bilagunen lanak eta bigarren saioaren ostian etorriko gara bueltan. Mainguruakin hasiko gara, lehenengo mainguruakin, eragileen egungo egoera. Hasieran aipatu dut, martxotik hona erabat aldatu dela herriko kirolaren errealitatea, gehixenien esango neke etenda dauela, edo etenda egondala hilabete guztion egiten, eta jakin gura dut antolatzaile, klubek ordezkari eta talde bateko beste ordezkari batekin zela bizitzen dabitzen egoera hau, ze perspektiba dakoin etorkizunari begira, aurpegi ezagunak dira, baina aurkeztu ingo dotzuet. Hementxe Anton Intza, Aloñamendiko presidentia. Anton, kaixo ongi etorri. Kaixo. Zer moduz, ondo? Ondo. Ondo esan behar. Eta gainera ez ondo. Bai. Nire eskerretara, Nerea Uriarte, Aloñamendiko futbol saileko koordinatzailea eta baita entrenatzailea. Ongi etorri eta eskerrik asko gurera etortiatik. Bai, eskerrik asko arat. Zer moduz, ondo? Ondo, bai, ondo. Asier, Osinaga, ezaguna baita, Atxintxiketan Kirol elkarteko ordezkarisa, proba pilatxo bateko antolatzailea. Eskerrik asko gurera etortiatik eta zer moduz? Ondo zanbiaku gaupe, eta eskerrik asko, ona gonbidak erdiatik. Bueno, ondo zauzela ikustia posgarrisa da, egisa da ez dela urte bape bezamurra izan inontzat, eta bai gustoko izaten lehenik eta behin, atzera begiratu bat itea, ez? Ja 8-9 hilabete pasau dira, egoerak gora bera asko eukida, baina Anton zeurekin hasten daiz. Martxoa erdi ingurua, martxoan 14 edo, alarma egoera esartzen da, eta etxian sartzea tokaite isaku. Zela jauzan albistia zeuenera, Aloñamendira? Bueno, ordurako ja entzuten zian gauzak, ez? Alde batetik eta bestetik. Gero federazio eta tipe informazioa etorten zen, ze posibilitate deuzen, betik txarrenea pentsatzen duzu ez zale etorriko, baina horra zegoen. Beste alde batetik, badakizu klubak taberna badakola, eta horbe zain egon biginan instituzioak eta jaltzenen arauakin. Orduan, danok pixka bat atento gauzetara, eta gero etorri zanean ja erabaki, danontzako erabaki hori, danak gelditu zen. Nerea, futbol sailean zela jauzan albiste hori, zatik okeraz baldin manau egun batetik bestera eten zan, asteburu baten jardunaldi normala jokatzetik, etxian sartzera. Bai, hori da, poliki ikuste zen ez, etorrelazio zer, etzan sinisten bez, igual, alako bateko itxiera oso bat egongo zanik, baina aiau zen, eta ez egon beste aukeraik, etzan egon oin dauen mauko deseskalada edo hitz horreik lehen ez eusen, izan zen geratu eta geratu. Osa, dan osotasunetik ezera. Asier, jaen perspektiba batekin ikusten dugu itxialdisa, eta hilabete desente pasau dira, baina guan dako eta hasierako itxialdi hori 15 egunerako edo jarrita eguela. Behiren duen gelditu dian 15 egun horreik, 8 hilabete pasau dira, eta egoeria ez da erabate aldatu. Bai, uste behin 15 egun horri pasauta, nolaiteko berri zen lehengora bueltuko ginala, normalidade bueltuko ginala, eta etzen hola izan, poliki hasi zian iragarten hasi zen halako karrera hau etzela antolatuko, beste lasterketa hau etzela antolatuko, eta guk orduan geukanen lasterketa buruan zen Korpus jaixetan antolaketan 10 kilometro karreria, eta martxoa pasau zen, apirila jau zen, eta ikusten ginen ekaina bat horrela, eta azkenean erabaki bat hartu behar izan zen, da beste danak bertan berak gatu zian maura, 10 kilometrotakoa bai. Egoeriak evoluzio bat eruan dago, hasieran aipatu dut gorako momentuak egon dira, berakoak asko, ez dakit 8-9 hilabete honein balorazio askar bat, Anton, ez dakit zuk pertsonalki zela eruan duzu, egoera hau dana? Bueno, lehenengo zengotuko ni hiru zatitan ingan eben, 8 hilabeteak. Bat izango zen, martxotik aurrera, aurreko temporaldi zen, bukaera zela bukengo zen, hor gauzia zen, zela bukatuko zen edo ez, berriz hasiko zen, etzan ezikiko.
Bueno, hori bere momentuan joan zan moduan, gehixenak inegoen, denboradia bukatu datemun, eta orduan ja ekainerako, pentsatzen du, alde hortatik kirol gehixenetan erabakizak hartu zauzela. Gero udako temporada hasi zen. Hor pitima zabaldu zen, eta adibidez txirrindularitzan oinatiko ohiko bi probakin nintzian. Eta txirrindularitzan nahiko probakin zian, batzuk bertan bera gelditu zian, baina beste askokin nintzian. Pelotan aktibidade bat egon zen, oinatin bertan ez, baina kanpuan eta zian. Beste kirola normalian udan gelditu iten dira. Eta ja, 3. fase bat esango neben, temporada barriza hasieran, ez? Irailan, eta, normalian egiten dian gauzari gehituta, protokolua ziala, bestia ziala, mila gauza zen, betik zalantzakin, betik gauzakin, entrenamentuak zela hasi, zela lan ugari eta zalantzan betik horre onda. Eta, gauza batzuk, kategoria batzutan hasi, beste batzutan ez, adibidez txikixekin ez, eta gero azaroan etorri zen berrezpe geldigera, eta, 3 zati horrek izango zian, ez. Kasu pertsonalean, joan zen justo urtarrian, urte bete izan zen, guk asamblea ingeben, pentsatu dut ordua dala, eta orduan esan geben kluban zuzendaritza barrixa sartzeko, eta otsailean hau aldauzanean, voluntariorik etzan agertu, beste modu batera planteatu bizan, baina honek danak injauena da, dana gelditu. Nire kasu pertsonalean gainera toka usaten asunto pertsonal bat, ebakuntza bat, eta orduan netako gainera operazio eta pandemiana batera joan zen, eta alde hortatik gauz, paruan bebaiten hortan, ez? Hori dau geldik bebai, baina ikusitza beste gauza batzu zela dauzen, hor gauz, zerbait inbiu, baina... Zain ez da hondiok. Zaila, baina. Nerea, futbol talde baten, futbol sailaren egunerokoa zetan aldatu da pandemia honek, zatik hasieran etxian geuzen dian, etxien entrenaitea tokau zen, pentsabaz bueltako ginela, ez ginen bueltau, oin bueltau zian txapelketa, baina oso kondizionauta, ez dakit, zetan aldatu da zeuen egunerokoa futbol sailean? Guria, koordinatzaile ikuspuntutik, Antonek aipatu maura, gure lana mugatu da protokolua berrekin, puskat egunerokotasunean jarri, zela entrenau, ze baldintzakin entrenau leiken, ezin leiken entrenau, puskat gora bera horreikin. Eta entrenatzaile moduan, baita ziurgabetasunak inez, hasi, ez hasi, astezara modu batera, zu esan duzuna, lehenengo konfinamentu fase hortan, etxerako lanak bialketan, buruei bueltak emuten, zela mantendu ez, jokalari horreik motibauta, etxian aktibo mantentze hori zela motibau, hor alde hortatik lan eta burua uste askokin, ze azkenien hau luze doia eta jentia be segidan desengantza egin da konpromisotatik edo zela baitera esan da entrenamentu edo bere egunerokotasunetik. Orduan, alde hortatik buruai bueltak emuten, zela mantendu jokalarixak motibauta eta ingantxauta eta beti be dauzen neurri danak bete araziz eta hori. Asier, lasterketa popularren egute gisa, enek esango egunean gelditu danik, baina isa bai, ez da? Zatik, lasterketaren bat bueltau da, oinatin ez, zein jasuen egoeria. Lehen komentatu zu Corpus Esperako lasterketea antolatzen alaposituela egoera honek, oin be egun gutxi barru San Silvestria etorri biako za, baina, pentsatzen dut dana geldi edo geldixe mardakotzuela, ez da? Bai, behin erabaki hartu zenean Corpus lasterketa ez antolaketakoa, nahiko lasai ez, pasau ginoen hilabete horreik, lanik ez geukan, hori aurrera etarateko. Gero, zuk esan duzun moura, irailan bukaeran, ordizian bai antolatu zen Josetxo Imaz lasterketa herrikoia, nolaiteko baldintza bete behar izanen korrikalaritxeak, okerrez banau 50 urten behar izanen, eta txip bidez kontrolatu zen badanan denpora.
denporak. Ez da beste ikein, hemen nidak ikenik bintzat ez da beste ikein. Federatu mailako lasterketak krosak bertan bera geratuta dauz, eta pista denboraldia, barruko denboraldisa, hor David zoin asmotan aurrera atarateko. Geuriari begiratuta eta Oñatiko San Silvesteri begiratuta, ezauketan dauenak Oñatiko lasterketa hau, badaki jende multzo handixa batzen dauela. Eta gure helburutako bat izaten da gainera, karreran aurreko 2 ordu horreitan ambientia jartia plazan, giro ederra jartia plazan, eta horregatik izaten da izen emati egunian bertan. Ez dugu internet bidez izen ematia jarten, eta edo beste denda edo taberna baten bez. Eta gainera, jende pila bat batzen da, taldeka egiten den lasterketa bada, eta orduan, beste lasterketa danan mogura ezin izango zehatu. Eta gero dago beste kontua dela, diru sarreren kontua baita. Taberna, enpresa, COVID kontu honekin, horre dana eragin handia eduki daue tabernetan eta enpresetan, eta guk eskerrak alde batetik udalaren diru laguntza badakula, baina beste laguntzaile honei bari ezin joalako lasterketak aurrera etara. Eta orduan, hortxe gauz. Eta oingoz behintzat ez dugu ikusten lasterketa herrikoi halako multzo handia batzen dauen lasterketa bat aurrera etateko baldintzak ez du ikusten. Pasautakoa pasauta dau, hortxe geldituko xaku, eta ez da zamurra izango hau dana azketian ton, baina garbi dauena da bizitzan pasatzen den gauza danekin pasatzen den moduan hemen be aurrera begiratu beharra dauela. Ez dakit, oin arte indun hausnarketa honekin, zela ikusten duzu, Algoña Mendiko presidente moduan, bai zeuen hauteskunde prozesua eta bai kluba bea, zatik 15 zail inguru mobitzen dau. Ez dakit, etorkizun epe motzera begira, zela ikusten duzu Algoña Mendixa klub moduan? Gure kasuan, alde batetik deporte federagoa danez, federazioetan zer gertatuko da, federazioak zer erabakiten dauen zain gauz, alde hortatik denboraldi barri hau nik ez dut ikusten haundirik egin lekienik, batez ere kolektibo kiroletan eta denboraldi janeko luzi izaten dena eta ni ez da jorze erabaki hartuko dian eta jaixa positiboz pentsauta, jaixa urringo denboraldean pentsaitzen zabitzez, aurtengoa zela salbako dan ez dakit. Federazioetan be, arazo handizatauz, federazioetan be tokau da autoeskunde epe bat dala, eta horreipe geldi dauz, atzeratuta, arazoak egiteko, orduan instituzio aldetipe badau paro bat, ez esaten dena, ez? Kluban, ez dakit, normalian aktibidadek ez dauen bitxartean, jenteak bere direktibatan da, aktibidade gutxi aukin edo jarretu dago, ez? Oso interesantia izan da, adibidez, teknologia barrizak zein jar hartu dauen, bilerak egin biharrian beste gauzak itxeko, adibidez, futbolekuak 2 bilera telematikoekin jau, federazioekin, eta alde hortatik beste esparla zabaldu itxin da, horrelako antolakuntzarako. Eta horrek ekartzen dau, lotukon klubaren eta gure hauteskunden bertara, ez? Guia, zahartuta gauz, teknologia barrizak eta horrelako gauza, orduan jente barriza gaztia bia da hor, gure gauzak, guk egiten geben gauzak aldaketako eta modernizaiteko eta horrelako gauzak. Orduan, animatzen do jenteari, puntatzea, ez dala eguneroko lana guk egiten geben lana zan sistema zahartutako bat edo inertziak inenjako gauza batzut, baina horrela ez da izan bihar. Ikusi da zela teknologia barritxakin gauza diferentiekin lekiela eta ilusioa barritxak bihar diela horrelako gauza baterako. Nerea, bueltakoa, futbola asko gainera, aurtengo denboraldixan edo zer esatezatzu, federaziotik, zela ikusten duzu etorkizuna?
futbola bere horretan, oinarte zautun hortan, txapelketak, 11-11 kontra, partiduak, ez da gile bueltaukoan, ez da gile bueltaukoan, horratzenean instituzio ezberdinak hartzen dugu erabakixa eta horren menpe gauz. Ekintza bueltauko diala duda barik, eta nik uste dute horren aldeko apustu hain diula sail guztixak, ez? Puskat txapelketak alde batera jare, gure helburu, ez? Temporadako helburu horreik alde batera jare eta puskat zentrau gure eskaintza hori mutiaz, neurrixak kumpliduaz entrenamentu esela baitera aurrera eruatiaz, eta hori nik egizezan ardura asko dako, adinez txikina badian umiekin, nik uste adinez nagusixea diana, koila baliabideak igual gorputza aktibo mantentzeko, beste entretenimentu batzuk topaiteko, baina adin batetik bera, bai eskaini bihu modu gidatu baten, aktibidadia iteko baliabideak, eta alde hortatik nik uste futbol sailak apostu bat ingo gola, atzo batu ginen, eta oin jarri dian baldintza berri horreikin, federazioak esaten dozkuneekin, lan ingu buru belarri, eta saiatuko gara gure jokalari xoi eskaintza horrei zabalketan. Eta nik ez dut ikusten, futbola ez dut ikusten, futbol sailak eskaintzen dagoena ez dut ikusten futboletik bakarrik, ikusten dut hori. Gorputza mobitian aldetik, aktibide fisikoetian aldetik, jente ezberdinak relazioetik ahalbideketan dutzu, sozializazioa, beste, balore asko aporta egin dutzen gauza da, konpromisua, ardurak, orduan alde hortatik sail guztixoi, araudiak kumpliguaz, bultza bat, emunotabe. Asier, zuk lehenko erantzune aipatu doztazu. Ez dozula epe motzera ikusten lasterketarik oinati, baina bakita leginetan ibiliko zariela eta preste hongo zai egoera berri ontara egokitzeko, lasterketa popularrak, atletismokoak edo beste osein kiroletakoak biharrezkoak dialako nerak aipatuen gauzan daitarako, eta baita herrixan ondasunerako, ez da? Herrixan marka eta ekonomikoki, turismoa ala, bestelako elementu batzue, badakartzalako golako lasterketa batek. Nik uste dute oinati gainera hortan zorionekoa dela, ez da, hainbeste lasterketa antolatzen dira, ez bakarrik geuk antolaketa junak, Aloñako igoera eta beste asko dauzu bai hor, eta nik uste dut horrek herrixari eta inguruari, bailarari gauza asko emutixauela, ez da. Momentu honetan, oinatiko San Silvestri ezingo da urtean antolatu, espero dut urrengo urtera begira egoera hobeketia eta gainera beste estrategia batzuk jarriko diala martxan ez bakarrik oinatin, beste lasterketa batzuk jarriko dituen martxan alako karrerak aurrera etarateko eta areiri begiratuta apur bat urte bete daku aurretik guk behintzat eta urrengo urteko San Silvestri antolaketan dan eta Oinatiko 10 kilometroko karreria, korpusako karreriatik, lehenengo ikusi bihaku korpusak antolatuko dian, ez dian antolatuko, eta horren arabera, lasterketa hori antolaketako orduan gurotezan korrikalariak ekarteko orduan da igual samurtsua da, korrikalari horrek gogoratu bihu federaua diala eta 20 bat izaten diala lasterketa bakoitzian. Beste gauza da, diru iturrixak, zela bideratu beharko zian lasterketa hori antolaketako. Baina, geure aldetik aldana ingo, esan duzun moduan ikustutelako korpusetako eta San Silvestreko herrixari begira lasterketa politiak eta garrantzitsua dialako. Hirukote, urtia bukatzera doia. Beti mugarri bat izaten da, urte batetik besterako saltua, aurtengoa dudarik ez. Nik uste dut 2008 saia atzian jaretia gura dula danok, azketia gura dula betirako. 2008 batari, Anton, ze eskatuko xau? Horreko baton bialdun ez da nolako WhatsApp bat edo esaten kontuz aurten ze eskaketan dozuen urrengo urterako. Ikusitxa gaikuak ze karri dagoen, niz eskaketan za, lehenengo gauzea da, osasun aldetik eta gauza pizka bat normaltasun batera letzea. Ni horregatik esan dut lehen ja, ne perspektia ikusten dutela urrengo denbora aldixa zela normal azteko posibilidade horreik lortzen dian, ez? Eta bitartean, esaten dena pazientzia, ez? Pazientzia eta gauza gari.
Oain, ikusten dutena da be bai, honek, hau konponduta be, honek aldaketa batzuk ekarriko daudela. Urringo antolakuntzak eta hori, seguruenez, exigentzia gehiago ukiko daue, osasun aldetik, higiene aldetik, mila gauzan aldetik, eta batez ere, seguridadia edo erantzunkizun horreik ondo, ez dut agutiko ez. Zatik horti dator beste arazo handi bat antolakuntzan, ez? Protokolotan eta ikusi dan moduan, deporte eskolarra aurra arruateko, eskaketan dotzue eukitzi arduradun bat, horrek ardura honek hartzen duen erantzukizuna hor da, azkenean gauzak okartu iten dira, bai, oskortu zaildu iten diala. Horregatik ikusten dutena da, betik denbora da barrira ikusitza be, gauza batzuk aldatuko diala, baina eskaketan dutena edo eskaketan zatena urtiari hori da. Udarako edo, bizi normaltasun baten egotia. Zeuak bikote, minutu pare bat edo gelikete xaku, ez dakit zeskaketa esatu urte barri xari nerea? Nik Antonek esan dagoenakin bat nator, eta bai gehituko notzake puskat zentzua, gure jokamoldetan eta zentzuz jokatzia, eta elkarlana, olako egoera batei aurre itxeko netako ezinbestekoa elkarlana, danok batu, danok eskutifan, danok linea berdinetik, eta hola nik uste dute samurrago, eta kula Loinamendi elkarte moan aurrera eta herrixe aurrera, Asier honek asko aldatu gaitu, eta igual gauzak eskaketarako orduan beste desio batzuk eskatu jako urte barri xai, ez da? Bueno, kirola bizi irauteko ez da edukirik ezinbestekuen, ez da? Baina nik uste dut kirolak egiten gaituela pertsona eta kirolak lagunketan dauela bizi iraupen horretan. Eta nik uste dut, Antxonek esan dabe maura, eta nerea gontxe izena etxaten etorten barkatu, esan dabe maura osasuna oso importantia da, arauak bete, eta empatia pikimat be euki danok, badu jentia oso ezkidabiena pasaiten, ostalari, dendari, eta beste familia asko, eta orduan, aberdurrengo urtia danontzate hobia dan. Hoxe espero dugu zalantza barik, 2008 baino desente hobi etxatea aurtengua, irukote, mila esker benetan gaurkoan gurera etorteatik, eta animo, urte berrira behin. Gauza presidente barri xa, Loinamendirako. Bueno, zuzendaritza barri xa. Hori apuntauta geldiketan da. Hori lehenengo fango da gainera, lehenengo ez, baina, jazta. Ondo, hementxe bukaketan dugu ja lehenengo solasaldia, lehenengo mahai ingurua, eragileen egungo era aztertu dugu, eta bigarren mahai inguruan hasi aurretik, pitimat herrira salto ingo dugu, bueltatxo bat herritik, eta segituen etorriko gara bigarren mahai inguruekin. Oñati alderik alde. Zaporea. Hori da oñatik duena eta uzten duena. Biziaren zaporea. Ezagutzaren zaporea. Garratza eta goxoa. Destilazio egokia. Inork ez ditu bi bizitza. Oñatik norbera izaten, gogora ekartzen eta proiektatzen uzten dizu. Norbere burua sentitu, zu zeu identifikatu eta bestea identifikatzen. Gizakiaren haurtzaroaren zaporea du. Nortasun sakona duen lurraldearena, menderakaitza. Nortasun eta ausardiaz bizi diren pertsonena. Kultura finaren zaporea. Norbera izateko espazio libreak. Oñati sortzailea. Harrigarria, argia da. Benetako marka, ulerkorra. Eta bere historia orainarekin nahasten da. Zure zentzuek bereganatzen dituzten zaporeak. Norberaren aurrean zabaltzen diren ezagutzak, etxeko zaporea bezalakoak. Oñati, ohitura eta abanguardia da. Urtaro bakoitzean aldatzen den paisaia,
ahaztu gabe aurrera begiratzen du. Denboraren barneko espazioaren zaporea. Beldurrik eta lotsarik gabe, zintzoa eta gardena. Luxua biluzik. Oñatik bere zaporea du. Biziaren eta giza jakinduriarena, garratza eta goxoa. Oñati, dabilen herria. Bueno, jarraitu daigun bigarren mahainguruarekin, lehenengo mahaingurua osatuta, bigarrena herri osasuntsua, herri indartsua moduan izendatu dugu, instituzionalagoa edo bentzete udal mailako ordezkarixak gonbidatu gure izan ditugu euren ikuspuntua eta euren perspektiba zein jan jakiteko. Aurpegi ezagunak dira, baina aurkeztuko dutzuet. Rosa Lazagabaster, kirol teknikaritza. Rosa, kaixo ongi etorri. Kaixo, gabon. Jokin Atxaga, ongi etorri zeuri be. Eskerrik asko bat. Zer moduz ondo? Ondo, hementxe, epeletan. Post zerbitzuko orientatzailea zara eta eskola kiroleko koordinatzaile pedagogikoa. Zer moduz zeruan duzu, oinarteko egoera dudana? Nik uste dut danon gura kostata ez, eta pikin bat egoerara moldatu guran, bai. Eta gure hirugarren gonbidatua kirol zinegozia da, Anton, Maite, ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz hauze, udalian, kirol departamentuko lagunak, azken 8-9 hilabete ondaitakoa pasauta? Ondo, tope eta martxan, da aurrea. Ondo gabitz, gatu barik. Pentsatzen dut urte, gorra izaten da biela, baina, somatzen dut, lehenengoa somatu dutelako baikortasun handixea ikusten dut zuen gan. Bai, pikimate sartu gitzan ja, jakin ja handikap batekin sartzen ginala ez, legealdixa azteko. Izan be, kiroldegiko eraberritzen lanak inazten gitzan, eta horria proiektu potente bat gaukana eskuartean, da barrekikun izango zala kirol arluan aldaketa asko egongo zian arlua, eta azkenean burua uste asko etorriko zen urtia izango zala. Baina horri gehitu gotzan, bizi duen pandemia egoera hobe baikia. Orduan, bi erronka horre gehituta, horrea. Rosa, ze hori itzapen dakotu duzuk, hau dana hasi izanean, martxo erdi parte hortan, zela sartu zen albistia kirol batzordian, udaletxean, eta zela erreakzio dugu zein honen neurria, zatik ikusi du moduan, goiti hobera aldatu da zuen programa zeinua. Bai, eta onartu biozu datorren moduan, ez? Ez dauku gauza larre egiteik, ez? Eta hasieran ez, sorpresarekin, baina gero batzordiak ez, fanzan onartzen eta asumitzen, politxo, inkluso beste jerga bat ikasten, ez? Pandemia, kontingentzia planak, protokoluak, guzti hori, zan berrixa, danontzat. Orduan, ikasi gauen beste modu baten hitz egiten, ikasi gauen, inkluso kiroldegian gaukauen, ez? Edukiera kontrol horrek, guzti hori zan berrixa. Uste gauen sekula ez ginula erabiliko lakotxe ez, gauzak eta oin, normaltasunez eta egokitu gara, politxo. Bai, emundozko astixa politxo egokitan. Jokin, zeurekin post zerbitzua eta eskola kirolai buruz berba ingurako neke, bereziki oso proiektu potentiak dialako herrixan, jente asko mobitzen dauena, eta esango neke, adibidez eskola kirolaren kasuan gero Rosakin komentako dugu, baina asko afektauta gelditu dana pandemia honen ostian, ez da? Bai, egia esan martxoan ezadozkoenean derrepente ezin zela inezer, junto ginen, betiko koordinatzaile bilerak eta hasi ginen eta batzordiak, eta egia esan beste herritan eta danak geratu zen eta guk ingaben apostua jarraiketako. Ikusten gebelako umiak eta familiak mugimendurako edo biharra eukaila. Eta erabaki geben, naiz eta etxian egon, bintzat emutia zerbitzu edo aukera hori jarraiketako, ez?
eta baita langilean aldetik, bai gu koordinatzaileak eta bai monitoriak eta hortxe gero azken jaia azkenean lortu geben nahikoa buru eustekin aurrera eta atia eta hoxe. Eta bain lehen esan dut zuten bura, gura eta ezin, beti hor gabitz protokoluak, aforuak, talde burbuja honek manteniken eta horrekin aurrera eta aragura, baina goitxik, esaten duen maura, goitxik beti mosten dozkue. Eta oin be, emitxagoz, geldi eta ezin aurrerain. Baite, kirol batzordian, ja alarma egoera sartu zen dian, eta etxian konfinauta gelditu ginean, zela reakzionatu zebein, edo zeintzuk izan zian zeuen urrengo pasua, porque, claro, zuk izan duzu, hor, obra oso potente bat martxan eguen, pentsain dut, hasierako lehentasuna hori zala, eta akaso momentu honetan behi izaten jarraituko dago, baina ez dakit zeuen eguneroko edo asteroko dinamika horrek erabat baldintzatu dauen egoera honek, batzordiak normal funtzionatzen jarraiketan dauen, edo lehentasunak aldatu dian zuen agendan. Ez, batzordiak normal jarraitu gaben normal iten, bai mugatu zian, ekintzak eta jokinek esan dagoen goitik etozen dekretu horrei danak eta norma horrei danak errespetauaz, eta beti be, protokolua iriko askaso iten eta hori, baina batzordiak berdin jarraitu daue. Izan be, obria, gehatu zen aste betez usteot, ez bali manago oker, baina bestela obria martxan jarraitu dau, eta egisa esan, kirolde izan horren besteko jende ezibilkia aurrea eta atzea eskoletako umiak, kirol eskoletako umiak, eskola kiroletakoak, ezibilkia be, eta entrenamentuak ez egotia, bai izan da onura bat, obria bentzet bere martxan jarraiketako. Azkenian jentia dakotzunean obra baten bueltaka traba gaixau ikan dago, ez? Eta orduan, alde hortatik, ez, bentzet alde positiboa ikusita, esan beharrako obria doiala epetan, eta oso egoki, eta, ez dakit onura izan dan guretako, hola inal bat xau diar. Mentzat alderdi positibo bat itxi dozku honek. Hori da. Horriari da okizenian, mentzat. Bai, eta batzordiak normal jarraitu daue, eta konfinauta egon ginean momentuan, bai, danok etxean egon ginean, baina, apur bat askatasun piti ematen munozkoen momentuan, guk argi geukan bentzet, gure alorretik herritarrei segurtasunez beti be, eta segurtasuna bermatuta, baina eskaini bihar gotzala alik eta zerbitzu geixen. Orduan, egisa esan suerte bat izan da, kiroldegiko langile danakin eta inun taldia, eta behai jarri dauen dana, beraien partetik, aurrea atara alizateko, bentzet, zerbitzu minimo horreik emun alizateko, ez? Eta, alde hortatik bentzet, nire zorionak emutia, langile dana iri, harrerakuak, teknikari seiri, zela ez, eta, monitore dana iri, eta, bai. Rosa, bigarren mainguru hau, herri osasuntxua, herri indartxua moduan titulau dugu. Pandemia honek zehoze, agerixan jare badau da, jarduera fisikoa oso importantia dela, ezinbesteko dela gure egunerokoan, zatik etxean zerrauta egon ginen konturatu ginen, zenbat kalte fisiko eta kalte emozional sortzen dian. Noski, ez. Geldi gauzen dien gauz ez, kartzelan moguan. Orduan eta gizakion oinarri izan dau mugimentua, ez? Mugimentua edozein egoeratan. Orduan ez bagaren mugitzen nik usteot gaixotu iten garela. Eta igarri da, konfinamentuan jendiak norberak hartu ditu, ez? Oin esaten denan hitz hori, ez? Empoderamentua, ez? Norbera, nik usteot igarri dagoela hori importantia dela berantzat. Eta ni gogoratzen naiz, ez? Egon ginen etxean, arteko irakasle batek bialdu zuzkun mezu bat esaten, ez? Oin danak dabitzi, ez? Marietara jotzera, ez? Eta eskaintzera, marrastea, mugitzia, ez? Zentzu ziren gomendatu biazian, ez? Gauzak. Eta danak zian, edo mugitu zaitez, edo ez, inetxeko lanak, edo... Orduen, mugimentuaren aldetik, nik usteot dala gure oinarri bat, eta ezinbestekoa landu beharrekoa. Eta Maitek esan dagoena, ez da, kirol departamentutik, udaletxetik, saiatu zai,
neurrixen arabera eta baimentzen zanen arabera, altzan dana martxan jarten, ze biharrezkoa da, herri bat fuertia goteko, herri osasuntxu bat izan behar eta herri aktibo bat izan behar gara. Zirrikitua bilatzen, ez? Egon dira hainbeste dekretu, eta dekretu bakoitza mugatu dau, ez? Gauza bat, orduan, danon artien bilatzen zein zan modua lortzeko, ez? Jendia mugizia. Orduan, ez da izan erraixa, ez da izan erraixa, eta gaur egun gauzen moduan, hori daukogun, ez? Mai inguruan. Hau da, ezin du eskola kirola egin, aldagelak ontxe hasi gare berriro erabiltzen, baina maskarillarekin inbio ariketa fisikoa. Orduan, dia hainbeste balditza eta hain zorrotzak, ez, jendia atzera botaten dauena. Bueno, egia da, herritarra da biera demostratzen, baietz aldagoela. Eta udalan aposte zenduetako bat, bai pasau berrian urtean, baina bereziki datorren urtean ni begira, post-zerbitzua da. Post-zerbitzua ez da gauza berri bat, ja badako bere ibilbidetxo bat, baina nobe importantiakin datorrena eta honen arira, ez da. Herritarren osasuna bermatu gura da herritar danongan. Hau sortu zanean, jaixo zanean helburu batekoan, baina oin ez dakit pandemiak eragin ja, perspektiba erabat zabalduzeko. Bai, post-zerbitzuan helburutakoa da hori, azkenean ohitura osasuntsuak sustatu eta hori aurten hasi garen aldaketa esanguratsuenetarikoa da nik uste dela hori herritar danari zabaldutako zerbitzua dela, ez dakola adin mugarik, bai haur, nerabe, gazte, heldu, hirugarren adina, danan dako zabalik. Uste dulako, Rosak esan dauden gura, mugimendua dela biharrezkoa osasuntxua goteko, ez? Osasuna ez da bakarrik mugimendua, baina mugimendua biharrezkoa da osasuntxua goteko. Programa hortan evoluziorik antzeman duzue? Zangurot pandemiak eragin jau, ez dakit jente gehiago dagoen, jente gutxi dago, jentea bilurra dako, animaiten da programa honetara. Pandemiak zela eragin jau, post-zerbitzua? Hasiera baten, lehen osasun zentruan bakarrik alginan egon geken, bakarrik, eta osasun zentruak saturauta egon dian momentu honetan, ez tozkoen jare sartzen, beraz, zerbitzua telefono bidez jarraitu geben. Ikusi zen, ez dakola etorkizunik olako zerbitzu batek telefono bidez, jentiekin kontakto biharra dauela. Eta, oin, zorionez, bagabitz, poliki, jentiekin kontaktua hartzen, oker espanau hile eta erdi edo goiaz, berriz, hori, jentiekin kontaktua hartzen, da, badabil jentia gerturaketan, beste aldaketa esanguratsu bat inuna bai da, autoderibazioa edo, jentia, ikusi ezkero batek, igual ez dago ohitura oso osasuntsuak edo mobiteko edo euran aldetik etorri lehizkela gureana, eta hortik bagabitz egisa esan poliki jentia jasoten eta itxura polita abel hartzen ikusten dut. Eta horren urterako gauza batzuk gertatuta borobilketan duen zerbitzu hau. Maite, udalantzat oso proiektu importantia da poz, ez da? Zatik, askotan kirol tertulisetan eta pasaiten da, errendimentuari behire goten garela asko, zeinek lortu dauen emaitza hau, zeinek zendan txapeldun, zeinek irabazi dauen, hori kirolan parte bada, baina osasunari buruz gabiz momentu honetan, osasuna danan erdigunean dago eta udalak oso aposte fuertien jauela programa honekin, ez da? Bai, hori, zuk esan duzu moguan, osasuna da lehentasuna eta alde hortatik bai apostaien du herri fuerte osasuntxo bat eukiten aldera. Kirolari ison osasunetxia kirolde gisa da. Askontzat. Beste instalazio batzu behar zerrizan, eta pandemiak aire libria berakutzi dauzku oso erabilgarri dauela, ingurunez horagarri izan bizi gara eta kriston suerteako alde hortatik, baina kirolde gisa zentraitera noian baite. Ikusentzuliek jakingurako dago, eta lehen piste batzuk emun dozu. Obra nahiko erritmo honien ikusten dira kanpotik,
esan aldozu, urtia bukatzera doia. Hasierako kronograma edo programa hortan 2021 batera begira programa zen igerilekuko irekiera. Ez dakit, ze esan aldozu, obrari buruz? Urrengoko ituak ero, lehenengo itua izan zen kantxa berdea, ja erabilgarri dauela, ontsa momentuan justo geldik, baina eta urrengoko itua zen igerilekua. Eta, bai, martxa honian David, ez bali mana bukerria aurreko hastian zaunia eta montau ebein, eta, aldagelakin da bebitzen, eta urtarri jerako ero aurrekusten da igerilekuko zona hori zabalketia. Ezateot, igerilekuko zona hori zabalketia, ze gainontzeko gimnazioa eta rokodromoan gune horreik pikin bat atzerapen ero berandu hau datoz. Orduan horreik aurre ikusten dira martxo alderako edola. Eta inaugurazioa ero, udaberri partian ero iteko asmoa. Alde hortatik fetxa barruan goiaz, ezta? Eta uste dut okerrena pasau dela eta segituen etorriko dela igerilekuan irekira hori. Bai. Kondizio ura eta kondizio optimotan da jarten duen, baina martxa honian doia, lehen esan dututen moguan, eta bentzete aforueikin da hori dana, baina ja zabalketa irakun. Rosa, pentsatzen dut kiroldegiko eskaintza zabal hortan be eragin zuzen aukiko bela, ezta? Fitness jardueretan, eskola kirola gero aipatuko dugu baina pentsatzen dut izen emutiak eta jentien parte hartzia desente jaitsi dela, ezta? Eta kiroldegi izan ikusi besterik ez dauela lehengo bizitza obriatik, lehenik eta behin, baina pandemiak asko eragin jo. Eragina onditxa bat, ez daukon gimnazioekin, espazioekin, ez ginen sartzen, edukera eta aforo horrek bermatzeko, bi oso espazio handixauak. Bai alegin du ginen bilatzen espazio handixauak, alegina handixak intzian, ez ginen lortu nahi gauen beste, baina gauz herrizan bezak abanatuta, gaz larrainan, gaz kiroldegixan, gaz gaztelekuan, horren bila, orduan, lortzen dozu taldiak ataratzia, baina imaginau, aurreko zean kanpainan baldin magin guzen 500 bat pertsona dantzan, iraian hasi ginean, gure harriduraz etorri zen, jendia animau zen, eta isa erdira, 250 bat, 300 bat, animau zian iraian azteko, oso posik egin guzan, baina, klaro, egoera fan da okertzera. Orduan, datu fandie, erantzunak berdin du, eta jendia desanimau edo, maskarillakin aldagela gabe guzti hori lortu duzu, gaur egun gauzela, 200 ez garela heltzen. Orduan, espero dugu, buelta emutia eta aukerak zabaltzia eta berriz jendia erakartzia. Eskola kirolari buruz esan aldoztazue. Badakit hau be udalaren eta herri mailako proiektu oso interesante bada, jente asko mogiten dauena, eta isa ikasturte oso bat geldi zoia zena. Eta gure etorkizuna gure gaztiengan dau, eta gure gaztiak emuten dau seinalauta gelditu diala pandemia honetan. Nik uste dut izan dira bi estremo horrek, egon dienak okerren, umiak eta nausixak, eurei debekotzeu ez mugitzia, eta justo dia behar gehizen aukienak. Orduan, konfinauta egon ginean, eskola kirola ezin zanin, eta norberak, konfiantza daukozu ingo da biela. Gero, heltzen da iraia, daukozu dana prest, eta esaten duzu, halko dugu, hezkuntza bezala izango da. Egon ginen, holan, apunto azteko. Aste betera berriz ez. Ja ezin zan hezkuntza bezala, kondizioak aldatu ziren berriro, eta ez gare hasi. Eta zalantza ondixak berriz azteko, orduan. Jokinek esan dagoena, nahi eta ezin, gura eta ezin, orduan. Animau eta bai gauz, baina etxetuta be bai, orduan, da umien eskubide bat, ea lortzen dugun benetan danon artien hori martxan jartia. Jokin, eta gainera momentu oso txarrian nahi hau da geldiune, elkartia sortu barritan, endela gutxi, oso proiektu politia, oso injartxuen momentuan, eta oineten hau, nik uste dut,
biharrezkoa dela, ezta? Hezkuntzaren parte oso importantea da eskola kirola edo mugimendu hori, ezta? Neskamutikoentzat. Duda barik. Azkenean, hori lehen komentatu duen modura, ziurtatu du taldiak, eskola kiroleko taldiak aurten izango diala hezkuntzan erabiltzen dauen talde berdinak, hau da, eskola kirola ingo daue euren gelakideekin, zentrotan bertan, eta eske hori hola izan da, ez du ikusten zela ez tan posible aurrera ataratia, ez? Eta gero dauz beste kanpo ekintza batzuk edo extraeskolar batzuk, ez dauzenak honek talde honek bermatuta, zela aurrera doia zen. Eta, bueno, hori ikusten du, azkenean umian garapen integral baterako, eske, da, basiko eske derrigorrezko izan biak izan. Eta ez, garapen bakarrik fizikorako gurot izan, bai, umiak jolasen bitartez, bere emozioak transmitiken dau, kudeaketan dau, sozialki beste umiekin zela egon, ez dakit, orduan, ez du nahi ikusten da hori, zela ez tan posible aurrera ikia. Baina, bueno, hortxe gabitz, burrukan jarraituko aurrera etarateko eta jaeten dozkoenean, azteko. Bizpairu minutu geldiketa xaku, irukote, maite, bukaketan fateko ez dakit aipatu barik itxi dugun zer, edo mezu positiboren bat, zabaldu gure zartatzen ikusentzuliei, herritarrei, bueno, nik uste positiboena hoize dela, ezta? Ba, igual, okerrena pasau dela eta instalazio aldetik bagatozela, fetxatan gatozela, beste zeo segitu gure duzu? Positibo aldetik, jentia jarraitu deixila mugiten, kirola iten, osasuntxu mantenketako eta aurrea. Zegoen aldetik bentzeta postia injartzu iten jarraituko duzu, datorren urtera begira esan guro, eta honek aurrekontuetan eragingo dau? Bai, baina, bueno, gure aurrekontutan da, bueno, ez dakit, aurreikusila dauz gauza honeik, eta bai, aurrea. Rosa, beste hiri komentatu duztet, atzekoa atzian dago eta pasauta dago hortik etarabian dana ikasgai bat, ez da? Reflexio hau, ikasteko balitxo izan daizela, baina aurre baitu behar da, ez da besterik? Noski baiet, eta ez, ontatik ze ikasi laik egun, eta ze hobetu laik egun, ez da. Eta badauko gula hobetzeko esango nauke ez, ni egiz esan lehen gora bez nauen gureko gueltauko, esaten bogan, ez, badaz hobetzeko gauzak, eta animatzia jendia, eta norbera ez, aktitude positibo bat euki, bilatzeko zure aukerak, ez? Jokin Mugetako, pertsona osoak gara pandemia honen ostean, edo, zangurot, reflexio hau erain dozku, ez da? Lehen aipatu dozu, emozioak diala, ez dakit, movimentu dala, nutrizio dala, gero fango garela segituan, ez dakit, nik uste dut, itxialdi honek pitimat buruari eragin dozkura, eta horruntzuan biako gainela, ez da? Pitimat osu hau izate hortara. Nik uste dut pandemia jai dozkun alderdi ontakoa dela hori, lehen geto zen movimentu edo gurpil hortatik etara inozkuela, ez? Eta aukera hon badakula reflexionaiteko edo hausnarketako pitimat lehen zer geukan, ez? Eta transizio denpora hau hartu eken ikuste dut ikasteko edo pentsaiteko zertara gurun fan, bai pertsonalki eta bai taldian edo elkarte bakoitzak behak uste dagoena. Baina, bueno, nik uste dut zeo ona euki dagoela, honek. Jente asko ez dabil ondo pasaiten, hori garbi dau. Baina, bueno, nik uste dut hausnarketarako momentu oso gutxia dela eta dudarik gauzak ondo egongo diala. Mezu positibo horrekin geldiketan gara, irukote. Maite, Jokin eta Rosa, mila esker, gaurkoan gurera hurbiltziatik eta animo, segi holaxe lanean. Zuri, berdin. Bigarren ingurua bukatuta, hirugarrenari paso emuna horretik, gure bi artisten gana hurbildu gurako neke, Helen eta Uxue hor lanean dakotelako, ja ordu eta inguru pasau da hemen, tertulixan gabitzenetik, eta pentsaien doia zeo zer aurreratu duzuela zeuen lanean.
usue zeurekin hasten naiz. Ja, ikusten dut hemen ilustrazio batzuk indozula, mainguruen ilustrazio bada, ezta? Bai, mainguru bakoitzean nire ikuspuntutik ikusten dutena, naiz ordu erdixan aldotena injot. Bintzat, poseto eran, Hori komenta gura notzen. Guretzat ez da samurra gaitegi oso ordu erdixan sartzeia, baina zuretzat be, presio hori eukidezu ez da. Ordu erdixan hor ikusten zebena, 4 pertsona marraztia eta nahiko ondo, ez da? Osa, identifikaiten dut bentzat pertsona bakoitza. Eta muten denporia asko garaketako bakoitza, baina, aldana... Teknika zein izan da? Ze teknika erabilio zu? Arkatza bakarrik. Arkatzakin eta ikusten dira lehenengo bozetoak, eta gero gainetik gero eta zehatza huiken eta gutxinaka. Lan polita, oso txukuna eta ordu erdixan indiakoa, eta zeuretzat galdera berdinakot, Helen. Ez da samurra, ez da, zukaldian zaibitzen nian gauzak montaitea, denpora mugatu eukiozu, ordu bete inguru, bi solasalditzekin. Bai. Ze aurkezten duzu, hasiera honetan? Oingoz bi gozari presentatzen dutzut hemen, lehenengo gazixi izango zena eta gozua, bi aukera, guztuen arabera, bakoitzak aukeraketako. Eta gero hau izango zen, esnaka entrenuan bitartean, normalian dako ituria preparautako barretak edo industrialki preparautako gauzak eruateko, eta era osasuntsu baten barreta horrek aporta baldozkuena energibol izena dako, beste esnak bat presentatia guen nintzen. Esplika baldozu motzian, zer dan plato bakoitzen ikusten duguna, zatik oso koloretsuak, oso politiak ikusten dut, zer erabili duzu? Hemen erabili dutena da, hemen oinatiko baserri baten saltzen dauen ogixa, aguakatia eta arrautzia potxauta mikroondazian, denporaz justu da bien pertsona batek azkarrik inalizateko, eta kakixa erabili dute ontarako garaiko fruta badalako. Eta gero madalena bat, baina mikroondazian nina aldana, 2 minututan, kakaoa, platanoa heldua, eta arrautza bat nahaztuta. Eta barriban, txokolate baltzontza badako. Eta gero, kafesnia. Eta honek, helburuan arabera, kantidadia gehitu beharko zen, elikagai talde bakoitzatik, edo kendu, edo... Txura oso ona, txura ederra gobentzat hemen, gogua muten dago hainkatxo bat muteko, baina momentuz itxainen gogu 3. solasaldira pasako gara eta gaina lanian jarraituko duzue, beste ordu erditxo batez eta gero bukaeran berriro buelteko gara euren gana. Jarraitu egun bada, eguneko 3. eta azken solasaldixakin, 3. mainguruako gonbidatuak hementxe albuan ja prest. Aurkezten hasiko naiz, Joseba Azkarate. Joseba, kaixo ongi etorri. Bai. Nire eskerretara Josune Odriozola, Josune, kaixo eta ongi etorri zeuri be. Eskerrik asko. 3. gonbidatua, saioa barela. Kaixo. Eskerrik asko tortiatik. Zueri. 3. mainguru hau, eguneko 3. eta azken mainguru honi, aitzaki eta muga guztien gainetik titularra edo izena jarri gura izan xau. 3 kasu gainditze historia dakoin 3 herritardia, 3 kirolari, eta pitin bat mezu positibo batekin bukatu gurako geke gaurko programa berezi hau. Konta eguzu pitin bat, nunbaitetik hastiatik zeuen kasua motzean, 3kote, Joseba, zeurekin hasten naiz. Istripu baten ondorioz, tetraplegiko gelditu zinen. Konta eguzu pitin bat zeure historizia. Ez, motzian, hoxe ez, azkerian egun batetik bestera, ikuste zara desberdin, ere kasuan autoistripu bategatik, tetraplegiko gehatuta, lesio medular bat, da hori ez, azkenian bastante altua, zela C5, eta, simaz, azkenian iratzarteza beste ikuspuntu desberdin batekin, kostatzen dela, ikuspuntu hortara, baina iratzarteza desberdin, eta, gaur hemen kirolan inguruan zela berriketan egon, gero saldukot buskat, baina beti be aurrera itxeko modu on bat da kirola, eta nire kasuan istripu baten tetraplegiko gehatuta. Hori garbi itxigura dut eta garbi geldituko da, 3 perfilak, kirol munduko perfilak zariaila, eta kirolari isa, kirolak beak asko lagundu dutzuela zeuen egunerokoan.
Josune, zeure kasua, esker bezuan jaixo zinanetik urritasun bat dakotzu, eta horrekin iruen duzu zure bizitzain arte, ezta? Bai, gaixo nintzanetik holangoa naiz, hainbat operazio pasa ditut, eta eskua zuzenketia lortu dago, baina txikitatik eroan dut hau, eta esan duzu moan txiki-txikitatik hasi nahi, kirola itea aparte onja gustukoa dela, lehen derrigorrezko gauza bat zan, eta hori, nik uste dut eskerketako dela kirolari izatik, on inozt. Zaila, zure kasuan, futbol munduko perfilak otzu edo futbol taldean zabitz, futbola da zure kirola, baina zeure gainditze historioa gaurkoan, hasiera honi bukaria emuteko, minbizi bat pasau zeben 15 urtekin, ezta? Oin 21 urteak otzu, okeraz baldin manau, oindela 5-6 urte, 15 urtekin minbizi bat. Bai, nire bizitzea normaloian, futbolian ebilen, eta patian 2014an izan zen, bai, hasi nintzen pare bat astelen hautik tripako minakin, baina bizitzea normalik eben, futbolian partiduak, entrenamentuak iten, baina domeka baten partiduan zehoz txarraua nota honeben, eta astelenean hasi zen kalenturia. Eta amari komentaiken, eta fanginan ambulatorizora, eta lehenengo diagnostikoa iken, esan oztain arrasateko urgentziatara fateko, eta zehoz grabia zela. Eta egun dana probak iten, atzaldeko 8etan opera honoztain, ondiok ezek izen zezan, eta operazioa iten, ikusi zegoen tumore bat neukala, ovarixotan, eta operazioa ondo urten zen, baina gero tumore hori ikusten, egun batzu berandu hau, dei bat diarri noztein, eta esaten tumoria txarra zela, eta kimio sesinua kartu biako nobela. Lehenengo azteko sesinua enostan ez behin, eta zehoz fuerte hauakin saiatu zian, eta horrei hobetu inostan. Iten eben aste bat, txagorritxun, gero 2 aste deskantzo, baina deskantzua zen nire kuartuan argisa itxungita, bakarrik, gogo barik ezetako. Eta izan zen 2014ko udadana kimioa hartzen, eta gero bukatu neben, justu izan zen oinatiko jaixak, eta bukatu neben beste operazio bat, ze tumore danak endu ustein kimioakin, baina neukan beste zelula batzuk txarrak ziala, baina kimioakin ezin zialak endu, eta operazio bitarte ezin bizan. 9 orduko operazio bat izan zen, grabia baika, baina baikixein nundik nora jo. Hasieran aipatu dugu, kirolari era lotutako 3 herritar sariela, Joseba, zeure kasuan okeraz baldin manau, pelotan da ibiltzen zinen, ezta? Bai, nik lehen, nik federauta kirola hasieran eskupilota. 22 urtera arte federauta nintzen eskupilota, baina horrek ez dago esan gura, beti kirola, bai montainean, bai korrika, bestelako kirolak beti praktikau izan dut. Beti gustau izan xat, konpetidade puntu hori, eta baina bai nire kasuan eskupilota izan zen. Josune, zuri beti igeriketakin relazionau zaut, ez dakit txikitan ume zinela beste kirol batzuk probau zeben, edo beti izan den igerilekuko mundua hori zure egunerokoan? Kirola, nahi edozen kirol guztia esat, eta guztau izan esat. Baina zela egokixena zen igeriketa horrekin hasi nintzen, futbolean behibili nintzen zeo, baina hasi eta bukatu zatik entzian batera garrixak. Eta, baina, nire, oin adibidez, nire kontutik egin dutela, mendixan asko egin naiz, korga egin dut, bizikletan bezeuz egin naiz, orduan, bai. Zaila, zure kasuan, zure beti futbola, edo beste kirol batzu probatu duzu? Bai, 9 urtetatik nabil futbolian, eta gero hau etorri zaten eta honitzen pare bat urte zegoen barik, eta gero oin baika futbolian nabil. Pandemia baten bete-betian sartuta gauz, hainbat hilabetez gure bizitzia goiti bera aldatu gauena, pandemia zen traba horretik.
Zeuek izandako istripuak, edo kasu honetan zure istripuak, zetan aldatu den zure nortasuna, edo zure egunerokoa garbi dago bera bat aldatu dela, baina Joseba bea zetan aldatu da istripua izan aurreko Joseba eta gaur egungo Joseba? Kirol arloan kostata, baina gaur egun esango nen uste baino gutxiu. Hau da, kostaien da, hasieran ez, azkenean tetraplegia bat, azkenean zauz geldi, bakarrik hasieran burua mogoien duzu bakarrik, korpuz dana geldiago zu, eta esaten zu, eta bain zer. Baina, bueno, kostata, poliki buelti ematen zoiaz, eta gaur egun, zorionez, esango neke beste kirol batzutan, egokitzepenakin eta beste mundu bat ikasten abien mundu oso desberdin baten, baina zorionez esango nen ezer gutxi. Hau da, konpetiuneke, praktikauneke, bidaiatu ineke, jende desberdin ezautu, hau da, kirolak mutun dozten dana, gaur egun esango neke positiboki posible dela eta alde hartatik oso gustora ondo. Josune, zure kasuan urritasuna jaiotzaz dator, eta esango neke, zeuketan zaitu delako pilin bat, zure nortasuna gaur egungo Josune, ez zela berdina izango urritasun hori ez bazen neuki. Ez, nik uste dut ez, ze azkenean, adibidez, jarriko dut, nala 2 urte edo amak esan oztala eta nik enek isen, Bartzelonara faten ginen lehen operazioak hilera, eta medikoa beti izaten, neskaia honek ez dau zingo dau igarin 9 urtera arte, zingo dau bizikletan ibili 9 urtera arte, zingo dau labanakin moztu, ez da gizemat urtera arte, lokarrexa lotu. Baina azkenean, zu ikusten duzu txikina zenean zer egin daben bestiak, eta ni beti izan naiz bastante ambiziosia, eta orduan gustatu izan xat bestiak, atzian inoiz ezkeaketan. Eta zela, egisa da, etxeti datorreri eta asko lagundu oztai, zentzu hortan zatik, izten oztain hilen nik benetan guranen ez, inoiz ez tegagon gaina nahi kontu zatik jareten oztain, eta hartu jaganen, hartu binebena, hartuko neben, baina beti inot nik, eta bizikletean kasuan adibidez, 4 edo 5 urtekin, kanpinan eguen, eta nire oso lagunan batek bizikletan ikastia bia eben. Eta karo, nire aita eta amak esaten egin, oin datorrena. Eta, karo, nik hori ikusian nire ikastia bia neben. Baina, bixaut dauzen nire gurasoak, 9 urtera arte ezingo nebela. Hainbeste enperra banitzen ja, bizikleta bat erosin ozten txikina, eta eskobian makillakin, arratzalde baten ikasi neben, 4 edo 5 urtekin ikasi neben bizikletan egiltzen. Eta, karo, nik hori demostraia gura neben, eta fan behar izan nintzen Bartzelona daño, bizikletean gaine, bizikletia hartuta ospital lanetik, nire medikoa irakusten, bizikletan ikasi nebela 4 eta 5 urtekin. Orduan, inoiz ez diagon gainean, ez hau ezin jozu edo hau ezin zatik, beti esan doztai, inzuk, eta ezin bozu, lagunduko, baina, ez da nik hori da ikasi dutena nik uste dut. Ze importantian egokitzen jakitea bizitzak dakarren edozein situazioan aurrian ez da, saioa? Zuri asko aldatu da, zure perspektibia minbizixa pasau zenetik? Justo 15 urte neukan eta zauz adolescentzia puntu hortan lagunekin urteteko juergia hor dago baika. Eta patian hau etorten zatzu eta bizitzea aldaketan zatzu. Ni beti izan naiz pertsona bat laia tontokixak iten, eta hortan ez dut aldatu ez, baina gurasuak oindala gutxe esan ostein, gordeta auki daue medikuak esan da, gure esku dauena ingu, baina portzentaje gutxi dauzuena labia hemen egoteko. Eta hori gaur egun asko baloraiken dut, ze pentsaiken nitzala hemen egongo eta hemen nau, eta gauza txiki horrei gehiago baloraik oso, lehen baino gehiago. Joseba, kirolakin jarraituta, ze garrantziako kirolak zeuen egunerokoan? Edo jarduera fizikoak kasu honetan, ez? Zatik aurreko tertuli izan be, kirola osasuna atletik eta jorraketan ibili gara, kirola jarduera fizikoa, ze garrantzia mute zatzu zure egunerokoan? Eguneko 150 edo gehiago, hori
lehen be esan dakot, kirola niretako auspua dela, arnasa dela, eta azkenean kirolak, tetraplegiko gaketan zaren momentutik, eta edo paraplegiko, edo urritxesun bat, edo lo que sea, eguneroen bizu zeo zer. Geldi ezin zara egon. Edo mobilizan biza, edo fisio baten fan biza, edo bete egon biza aktiboki, geldi gaketan maza, kitxo. Kirolak azkenean egin dutzuna da bai aspektu hortan ezer pentsau barik in. Hau da, zu konturatu barik inbia familia baldin maza fisiora eta bezu 10 aldiz jasoi oso, bai, 10 aldiz jasoi oso, baina zu baldin maza baitze tenisian, adibidez, eta kirolan, ariketa fisiko hori nintzen duzu. Hau da, kirolak nahi barik erantzukizun hori eskatu egin duzu eta lortu egin duzu. Eta horrek ikusten dutzu, berandura, ostras, lehen hau ezin egin, eta oin bai, eta zer kekarri dozta hori edo, zela aldu nahi zauitea edo zer, eta azten zapetzen, eta da kirola. Kirola, hau da, geldi ez egote horrek, karten dutzun onura denpora danean. Orduan, kirola nik esango nen, hori, 110 edo geixau, bai psikologikoki, azkenean jartzen duzu erronka batzuk, jartzen duzu bide batzuk aurreiteko, eta oztoporrik gaindiketan zoia, psikologikoki hobeketan zoiaz. Nire kasuan, aregoikoki, pandemia honedanak, bai maskarilla, bestia, arnaz hartzeko, zailtasuna bestia. Kirola egin duzu momentuan, hori bez abitzen lan zen, hobeketan, etzatzen gaketan, eta bestia fizikoki beste dana, kirola bakigu, azkenean, ona dala. Josune, zure kasuan, errehabilitazioan parte izan zen kirola, baina hortik haratau fandaz, urte guztion ditzen. Gero, Joseba behar esan dagoena, eguneroko erronka baten bihurtzen da, eta zeure buruen kontra lehia bat edo erronka bat. Bai, nik egisa esan ez dakot inflexio punto bat kirola eta aurritasun honekin lotuta, ze betian ekin jot... Barkatu, bizikletiana oso adibide esanguratsua da, ez da, oina ipatu duzuna. Bai, baina, karo, baita txikina ditzan, eta bizikletan ikastia da munduko gauzai normalena. Ez tozu hartzen ja txikiatik kirol moan, bai dala, baina ez dakit, ez da erdina zu konpetiziora da egaia edo, bizikletan ikastia. Herri nebela eta kirola jarraketan da izaten. Baina, kasu honetan, netako kirola, erreisa pandemian igarri dutela, kore egiten edo ibili naiz, baina mobilidadia bezuan abe, igarri egiten da. Eta hemen pentsa egiten hori pasau alxaten nik adibidez. Urte danean ziar, egunero, uretara sartzen, eta denbora osoan bezuan mobitzen, eta derrepente egotea ez izematia ere heldi, benetan hene bela pentsa egiten, ingo nostan egzatik, niretako da beste bezua moan, nik ez dut diferentziarik igarten, ez bada bideoak grabaiten doztela eta ikusi jema naiz, ez dut igarten. Orduan, baina bai inozt, eta bari nik kirola honkentzen man eben, ez ezingo neben. Ez igereketa ez bat bez. Saioa, zuri zetan lagunketan dutzu, kirolak edo jarduera fisikoak zure egunerokoan? Ni, 9 urtetaten nabil futbolian eta asko lagundu mentalki ez. Dakotzun arazuetan aurre egiteko metodo hon bada. Baina, gonitzen 2 urtein barik, eta urte asko dira futbolian eta iken duzun harremanak ez. Horrekin gaketan za eta bakoitzak dakun injar horreik. Pandemia etorri zanetik gure eguneroko asko aldatu da. Zegoena pentsatzen dut era bate aldatuko zala, kirol jardunari daukizan dian, ariketa fizikoari daukizan dian, bakit zure kasuen Joseba rehabilitazioa dela eta eguneroko lan garrantzitsu badala pandemiak zetan eragin jau edo ze eten dau prozesu honetan? Eten, da. Atzea mugikortasunetik, bai fisiotatik, bai kirola, bai dana. Eta gure kasuan, onere kasuan behintzat, dan garrantzitsua mobitia edo fisio baten mobilizatia buska bat, edo kanpotik buelta bat ikia, azkenean gogorra etxian egotia, baina zila baten gazarriak alde gotia lauparetan artean bai. Eta, zer pentsa moten dutzu, geixe bat berriro gertatu edo egiten baldin bada, gauza batzuk kontutan geixe hartu ahal izateko.
Bastante. Zuk egunero dakotzu rehabilitazio biharra eta oso konfunduta baldin manau pandemia honetan hilabete asko izan dira rehabilitazio barik. Eta asko hori da dana itxila eta ezin ezerrin, nik nire kasuan, etxean inal izan dut gauza batzu, etxean dakotelako makina batzu, suti jarri ahal izateko, eta rodilloa bizikletan emuteko, eta terabanak, eta azkenean, nik nire kabuzineken gauzakin bastante ondo esangot. Baina bai, pandemia hau latza. Pandemia jaurreko eta momentu honetako egoera fisikoa berdina da edo afekta dutzu baita, zentzu hortan? Nire kasuan, nire lesioa edo istripua bastante barrixa danez, pandemia aurretipe nebilen ikasten hartzen, bai fisikoki, injarra, mobilidadia dana. Justo harrapost, tramo hortan, orduan, oin lemaino beto nau, klaro baietz. Orduan, zenbate haino eten dozten hori ez dakit, bai jango nintzala hobeto askoz, zatik, oin berriro atzea askotan izan da zero, edo minusetik aztia arrankaien. Lehen ondo neukan gauza bat, berriro atopagoen biot muskulo hori, arrankaitzeko ez da, baina, ez dakit. Josune, zure kasuan, lehen esan dezazu, ez da? Ez zela uste, baina igeriliketik kanpoa enbeste denpora egotiak afektatu dagoela. Bai, ni harri dut. Bueltau naiz eta zaila itxasat iztia, batzutan esaten dut, benga ba, Josune, aztu apurtxo bat, lana be hortan egin dut, dana piztinea, baina ezin jot itxi. Da ikusi piztinea, eta ezin jot inbeste gauzarik. Egisa da, konfinamentuan, deskurri dutela, flexioak inaldotela, oin arte igarilari mugan, egon ezinan danak flexioak egin eben bitartian, ni Josunezan lumbarrak egin edena. Eta eugala, kemorro ze lumbarrak egin duzu. Baina benetan, alde benin flexioak, zatik, hori konfinamentuan ibili nahi ziren, eta ikusi dut aldotela orduan. Hasta egin, danari eta bixako alde positibo, eta hori bat ma ondo. Igerilari bestela zetan nibili zai, azkenengo hilabete hondetan. Korearik eta egiten, eta zela ni graba egiten eben, eurak gero zuzenian ikusteko, etxat besteri gatu, ni flexioak egiten ikastea hori, eta egisa esan ondo, nahiko ondo. Asi poliki. Saioa, lehenengo tertuli izan nerea pasau da hemendik, futbol saioko zeuen entrenatzailea, koordinatzailea be bai, futbolian be goiti bera aldatu da zuen eguneroko, ezta? Bai, niretako futbola bizitzia da, eta bai, COVID-an ez duan, bai, botaten da faltan entrenamentuak, lagunekin egotia, partiduak, baita, aipatu biot, minbizizan ondorioz atzenian bizitza osorako gatu bizat zurretako arazo batzuk, eta justo konfinamentu garaian hernia diskal bat eukin eben, eta medikamentuak hartzen eta ariketa batzuk egiten hobeto pasau dut. Hobeto pasau aurrera hobeto urban dut. Oinartekoa nahiko gogorra izaten da bil, ez bakarrik fizikoki eragin joskuleko dan hori, mentalki edo gure emozioetan asko eragin jabitzi aldi honek, eta txertua gertu baldin badago ondiok pentsatzen dut hilabete batzutan egongo gariela muga desentekin. Zela marrazaten duzu zure etorkizun motza, Joseba, zati bakit txapelketetan da zitza zeuzela be bai, eta oso motibota zaibitzela Espainiako txapelketa batian egon zara oin gutxi, ez dakit posible ikusten duzu hemendik epe motz batera berriro be zure erronka pertsonal horretan murgilduta egotia? Egunetik egunera, hau da, ez dakit. Nik ez dakit, eurak ez dakit sei, nik gutxiu. Egunetik egunera, ni nerian jarraitukot, kirol munduan entrenau, saiatu, hobetu, eta datorrenien erronkia aurreteko presteon. Ez dakit noaino egongo dan, ez erregongo dan, gaur da egun handiok atzea berriro aldatu dana pile bat egoera, gaur emanatza izango dokarra, edo ez, ordan ez dakit, egunetik egunera. Josune, hori be erakutzi dozko pandemia honetik, ezta? Epe luzerako planek itea komplikagoa dela. Bai, nire Josebakin ahoz nau. Hori ikusi da gaur momentuan, eta bizarra egin dena, hortara akoplauiako gara eta listo. Kide oin ez dago esterik.
zeuen planifikazioan ez dago oso luzerako intentziorik, egunetik egunera estetik astera. Bera, ja aste honetan esan duzkue hasieran gauza bat eta ez estatu inozkue eriketan, aste betian ja bi aldaketa egon dira, así que Danala, ilusio txikitxoa badakotzu, ez da maite pasau berri da horreko tertulian da esan da, urtarrian ziar ja igerilekua zabalduko dela. Albiste hon bat, hainbeste albiste txarren ostian, ez da? Bai, ez nik albiste txarra ez nahi zain olakoa, nik ez dut, dana hain beltza ez dut ikusten, atara dut, hilabete asko izan dira eta bakoitzak atarako eben beralde positiboa. Guzi, hau bat da, ez dakit, hain iluna be, egunean ziar pasaixakun gauza danak bestea txarrak, orduan. Aber urtarrian, bai, gogoa badauz, ja, azteko. Baina, ikusiko, Zaioa, zeuek bueltako zai edo gogua oaintze bai, ez da? Bai, espero eta bai, gogo asko dauz. Bakoitza bere entrenamentuak egiten du, gero online baikea. Eta bai, zentraien gabitzain beste pandemia hontan, baina atzeti baikea dauz beste gauza batzuk, ez dela asko berbaiken, baina bai. Gauzak, igual danodaku momentu txarrak bizitzan eta nik lehen hau notaiken eben hori, baina oin hauta gero momentu horrek txikinako bizitzako momentu horrek gehiago baloraik oso. Eta hau pasauta gero buruak beste klik bat ikiotzu gauza baloraikeko. Horrekin bukatu gurako nekeia, minutu eta ardi eskaz geldiketa esakuta irukote, zen mezu zabalduko zeike? Telebistaren beste aldian, pantaiaren beste aldian dagoen horri, Joseba. Zeuen bizitza esperientzia pertsonal honetatik, zen mezu positibo zabaldu gurako, zeke hain entorno negatiboan murgildu eta gauzen honetan. Animateko. Gurpildun aurkixan dauzen jendia behintzet, animateko kirola egitea, kirolakin okertu ez digela ingo, batzutan igual sufriu edo igual gaitza izaleke momentu puntual batzutan, baina animateko eta saiaketako nik barrixen naiz mundu honetan eta uste baino gauza gehiago dauz egokituta, laguntza gehiago dauz, nik uste nabaino eta mundu zabal eta polit bat dela haue bai Gurpildun aurkixan kirol desberdinak eta beste modu bat ez egeko, animateko. Josune? Nik nire kasua ikusila, atabaten dutena da, norbera saiaketia helburu bat finkatu edo zein ez bakarrik kirol arloan, eta helburu hori beteten, eta ja ezin badau biharra baldin badako, laguntzia eskaketea beti dagoela ondo, baina lehenengo saiaketea, jente asko bilen dago, ja ezin jo gehiago, eta azkenean askoz aberazgarriagoa da, zuk zure kagoz lortzen bozu orduan, gero konturak eta zera zirrin jozun, eta beti izaten da politia atzera beketea. Eta baixe. Zaila bukaketako. Garbi dagoena da, honek gauza txar batzuk ekarri ditu, baina konklusio hona hobet araldia eta balorau aldian beste hainbat faktore, ez da etorkizunera begira. Bai, nik hemen aipaketia gurot, zenitzanean gaixotasunakin kimioan eta eneukala goguak ezetarako dei bat eukin eben, Markel Irizarrena, behar guaikiamin bizitza pasau zuen, eta izan zen txarla potente eta polit bat aldi berian, eta esaten ostan, sufrio ingozu, baina aldi, momentu honak egongo dira. Eta galdeketa onzu zeba pasagin zata uneri, baina bai, eta behanetako momentu hortan eredu bat izan da pertsona eta profesional baten moguan, eta nire mezu baten bitartez jentian dako eredu bat, mezu baten bitartez. Zatia bat zenean dano akula egun txarrak, sufriu egiten du, baina zenean bizitzako zoze normala da, eta fonduan badauela argisa, eta gentian maitasuna eta apoioa aurrera aldu lain. Ez dut uste askor gehiago dagotenik, gehitzeko nik uste oso politia izan dela komentatu zuena, irukote benetan, mila esker, Joseba, Josune eta Zaioa gaurkoan gurera etorteatik eta animo, segi zeuen erronkekin aurrera iten. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Bueno, 3 solasaldixak bukatuta ja saioa bukatzera goiaz. Hasieran eta erditxan injogu moduan, gure nutrizionista eta ilustratzaien gana hurbilduko naiz. Euren bukaerako lana ikustera eta disfrutailera beste behin. Uxue, konta idazu pitimat, azkenengo orduredi hontan zeiten egon zarien. Baita azkenengo elkarrizketa honen nire ikuspuntutik atara dute marrazki bat, eta gero bukaera moduan, aurretik bakoitzan erretratu txiki bat jot, pasaudan parte hartzaile bakoitzana, eta hori bat talde moduan, poster moduko bat bukaketako injot. Jo, elegantia benetan, kapazia, samurra izan da zuretzat ordu tardi eskazian da ordu erdiro olako marrazki bat edo erronkatxo bat izan da zuretzat duzu, Bai, erronka bat izan da alde batetik, baina, jarten zarenean gustora pipi jarri eta bastante ondo. Eskerrik asko, gaurkoan gurera hurbiltziatik, zure lan bikaina hau jentieri erakustiatik, eta ilustratzaile eder bat, artista eder bat dakoela hemen, guri eskerrik asko, Zuri. Eta, Helen, zeu kontoko estazu, erdibideetan ikusi gogot armozuena, eta energi bol honek edo dana alakoa, baina menu nahiko kompleto bat ikusten dut. Bai, hori da. Hau izango zen, kirolari bat endako egokisa, lehen zandu maura gozari bat entrena horretik, entrena egiten dauen bitartian inarra hartzeko edo rekuperaireko esnaktxo bat, eta gero entrenamentu horren ostian inarra guztiz errekuperaireko bazkaldu aldauen aukera bat, konbentzionaletik aparte, makarriak edo arroza tomateakin, eta goi asko hori alde batera jareta, preparadoten izan da garaiko barazkixakin ensalada bat, arroz integral eta kinoa pikin batekin, eta kalabaziakin, eta frutia be garaikoa dela granadia, eta gero tako bat, zereal oso duen tako batekin, beranjenia, piparrak, kipulia eta kalabazin pikin batekin, da hori asko eta gaztaiakin, da horria proteina pikin bat sartzen du, eta lehen esan duten mugura, helburuen arabera zela elikagai taldiak aldatu inbiar zaren dian kantidadez, postre mugura jarri dut gazta fresko irabiatua, oso aberatza dana proteinatan, eta fruta pikin batekin eta txokolate bat ontza batekin. Gogua emuten dago, oin hemen hainkadatxo bat emuteko eta probaiteko dana ez dakit bukaketako. Helen, nik uste importantia da gai hau behoi, ezta? Osasun aldetik ibili gara lantzen, jarduera fisikoa, kirola, errendimentua, baina gure gorputzen gasolinia hau da. Eta gasolinia ez badago zainketan, deskantzuakin eta beste hainbat faktorekin batera, baina igual, konfinamentuak berakutzi dozku ze importantian alimentazioan gaixa, ezta? Bai, hori zuzenian lotuta dauen gauza bada, ez bakarrik kirola munduan, osasunian bai. Eta adibide ona jarri dozua, dieselak endoian kotxe bati gasolina bota hemen usatu, ez da horrela fango eta gorputzeak igual funtzionekin dago. Espalin masatzu benetan biharrezko dako nasartzen, kaputingo dago. Zer zango zotzake? Zailtasunak ikusten dauen horri. Mezu positibo batekin bukatu dugu lehen, eta batzutan denpora faltia izaten da gure eskusetako bat, gogo faltia ez dakit. Denporia gure balen badetara iken dela, eta lehen zagotuten mura, errautza horikiak minutu bate eroaten dutzu, eta madalena horikiak beste 2 minutu. Eta arroza gaur egun preparauta topauseke supermerkatutan, integrala bai, eta oso samurra dela 15 minutu hartzia, dana preparaitia eta listo. Tostada bat gaietakin edo hartzea gurosun momentuan, edo tostada bat mantekillakin edo mermeladiakin hartzea gurosunean, denpora igualari baten dutzu arrautza edo madalena horrekitia. Bueno, eta honekin bukaketan dugu, gaurko solasaldi berezi hau, ordu tardi luzez goiaz hementxe herriko kirolaren erpin ezberdinak ikutzen, intereseko gaixa landu ditugulakoan, eneke saio hau bukatu gura, herriko dendari eta ostalaritzari eskerrak emun barik, euren laguntza ezinbestekoa izan delako saio hau aurrera eta izateko.
Eta bestioi, ikusentzuldioi, besterik ez, Ondo bukatu daixela urtea, hobeto etorri daixela 2021 eta esandakoa. Eutzi goixari. Eguna heldu da. Esaiozu nire amari, ez naizela itotzen ari, eta maite dudala. Esaiozu anaiari, usteko itxaropenari, ikusiko garela.